Ongi etorri do it yourself iote irekia ikastaroko beste bideo batera. Nabarito alduzue MQTT hain irekia izanik oso zaila dela bi gailu desberdinek topik egitura berdina jarraitzea mezuak trukatzeko? Bideo honetan, arazo hori nola konpondu daitekeen ikusiko dugu Homi konbentzioari esker. Asteragoaz! Lehenik eta behin, goazen Homiri buruzko har garrantzitsu bat ematea. Ikastaro honetan, Homirekin erlazionatuta dauden bi proiektu desberdin erabiliko ditugu. Homi konbentzioa eta SP8266 mikrokontrolagailurako sortu den liburutegi bat, Homi SP8266 izenekoa. Bigarrenari buruz urrengo bideoan hitz egingo dugu, goazen orain Homi konbentzioa zer den azaltzera. Homi, Marvin Royer izeneko mutil batek sortu duen konbentzio edo espezifikazio bat da. Informatika munduan, espezifikazio bati buruz hitz egiten dugunean, arau edo erregela multzo bati buruz ari gara. Hau da, konbentzioa jarraitu nahi duten elementuek, arau hauek bete behar dituzte elkarreragingarritasuna ziurtatzeko. Beraz, Homi erabiliz, MQTT-ek duen malgutasun pixka bat galtzen dugu, baina garatzen ditugun sentsore eta eragingailu guztiek topik egitura berdina jarraituko dutela irabazten dugu. Beste abantairik ba aldu? Bai, noski. Proiektu open source bat izanik, dokumentazio guztia irekien aurkitu daiteke, eta proiektuaren garapenean parte hartu dezakegu iradokizun edo ideia berriekin. Denborarekin, konbentzioaren bertsio berriak garatzen joan dira, baina gure kasuan Homi 3.0.1 jarraituko dugu. Oso komenigarria da horri hau pare bat aldiz irakurtzea erabiltzen diren hitzetara ohitzeko, baina orain laburpentxo bat egingo dugu kontzeptu garrantzitsuenak azpimarratzeko. Aurreko bideoetan, MQTT-eko topikak patroi desberdinak jarraituz sortu genitzakela ikusi genuen. Adibidez, gelaren arabera, sukaldea, logela, edo neurturiko magnitudearen arabera, temperatura, hezetasuna eta abar. Homi ordea, neurketa egiten duen elementuaren errepresentazio bat egiten da, hau da, topikean beti hardwarearen identifikatzaile edo izen bat azalduko da. Temperatura sentsore bat sortzen badugu, topikean ez da azalduko temperatura hori zer gelari dagokion, logela barra temperatura. Informazio hori elementu fisikoari buruz izango da, gure sentsorea barra temperatura. Hau da topologia atalean azaltzen dena. Hardware elementu fisikoari device deitzen zaio, kotxe bat adibidez, eta deviceak beti identifikatzaile bat izango du, device ID-a. ID hori letrak, zenbakiak edo gidoiak bakarrik erabiliz sortu behar da. Primeran ba, badakigu Homik deviceak errepresentatzen dituela, baina oraingoz gailuaren errepresentazio fisikoa dugu bakarrik. Bigarren atalean node bat zer den azaltzen da. Node bat gure gailua osatzen duen zati bat da, eta kontzeptua hobeto ulertzeko paragrafoan hiru adibide jartzen dira. Gure kotxean hiru node desberdin ditugu, gurpilak, motorra eta argiak. Jarraitzeko propertiak daude, eta horien bitartez, node baten barruan dagoen informazioa errepresentatzen da. Adibidez, gure kotxearen kasuan, motorraren nodeak abiadura, temperatura eta norabide propertiak eduki ditzake. Argien nodeak aldiz, intentsitatea eta kolorea. Aipatzekoa da ere, kanpotik aldatu dezakegun properti bati, setable deitzen zaiola. Azkenik, device, node eta properti bakoitzak attribute desberdinak dituzte. Attribute hauek elementuaren informazio gehigarria dira, metadatuak. Adibidez, device batek IP attribute bat izango du, node batek name bat, eta properti batek unit izeneko attributea. Hiru kontzeptu hauek, device, node eta property, ondo ulertu ezkero, ez duzue inolako arazorik izango Homi elementuak sortzeko. Taula honetan, eralaburrean azaltzen da hitz bakoitzaren esanaia. Bideoari emailera eman baina lehen, zerbait gehiago azaltzea falta zaigu. Orain arte, Homi konbentzioaren ezaugarri nabarmenenak ikusi ditugu, baina ez dugu MQTT-eri buruz hitz egin. Nola lotzen dira ikusi ditugun kontzeptuak MQTT-eko topikekin? Device bat zer den azaltzen hasi garenetik, ez da oso zaila ikustea Homi definitzen dituen kontzeptuak hierarkia bat jarraitzen dutela. Device bat node desberdinez osatuta dago, eta aldi berean node bakoitzak bere propertiak izango ditu. Hierarkia hau oso erraz eraman daiteke MQTT-era, topikak ere era hierarkikoan sor daitezkelako. Kotxearen adibidearekin jarraituz, ikus dezagun zein den topik egitura. Homi konbentzioa jarraitzen duten elementuek Homi barra aurrizkia izango dute, base topika.
Ondoren, device ID-a etorriko da, adibidez, homi/gurekotxea/. Topikonen barruan, azpimaila bat beherago, device attributeak egongo dira, eta hitz bereiziak direnez, dolar ikurrarekin hasiko dira. Homi, gure kotxea, dolar name, eta homi, gure kotxea, dolar local IP dira bi adibide. Device-ak zer elementuz osatua zeudela esan dugu lehen? Hori da, nodeak. Gure kotxeak hiru node ditu, gurpilak, motorra eta argiak. Beraz, node bakoitzaren informazioa homi, gure kotxea, gurpilak, homi, gure kotxea, motorra eta homi, gure kotxea, argiaken barruan egongo da. Nodearen atributak azpimaila bat beherago egongo dira eta dolar ikurrarekin hasiko dira. Azkenik, node propertiak node bakoitzaren topikaren barruan aurkituko ditugu. Motorra den nodeak esate baterako temperatura properti bat du bere atributekin, eta topik honetan sortu beharko dugu arpidetza informazioa jasoa alizateko. Homi, gure kotxea, motorra, temperatura. Ez ahaztu topikak zer informazio jasoko dugula adierazten duela bakarrik, informazioaren balioa mezuaren payloadean iristen da eta. Hala ere, ez da beharrezkoa egitura hau buruz ikastea, lasa. Urrengo bideoan ikusiko dugu Homi SP8266 liburutegiar esker ez ditugula topikak eskuz idatziko. Liburutegiak berak sortuko ditu gure device-a, nodeak eta propertiak definitu ondoren. Eta honekin amaitzen da Homi komentziari buruzko bideoa. Zer iruditu zaizue? Zerbait garbi gelditu ez bada, eskuragarri dituzuen plataformak erabili zuen kezkak azaltzeko. Agur!